1978tik datorren trantsizio modelikoa bezala eman zen sistema honen eredu bezala, hori zutabe nagusi bezala Juan Carlos erregea zen, Franco bera jarritakoa, eta iruzurraren ere eta monarkiak borboiak izan duten iruzurraren testigantza edo simbolo ikur bezala ere geratu da, ez? Orduan uste du operazio badela hau, operazio hau ba, monarkia zubitzeko eta momentu honetan bai Juan Carlos sakrifikatzen dute, baina Felipe hor dago eta Feliperen irudia nolabait garbitu edo leundu egin nahi dutela, ez? Bueno, guk uste dugu momentu honetan eta hain ustelkeri kasu evidentea izan da, ze azken finean dira oso delitu, garrantzizko delituak dira, edozein persona normala, arrunta, momentu honetan kartzelan egongo litzateke leporatzen zaizkien delitu hoiengatik, iruzurra fiskala, blankeoa, kapitalen zuriketa, paradisu fiskalen ba, aritu izana, edozein persona kartzelan legoke. Ba, berriro, bi neurri desberdin horiek, nola justiziak nola aplikatzen dituen bi neurri desberdin horiek agerian geratzen dira, eta bestalde batetik uste dugu momentua dela orain inoiz baino gehiago ere ba, herriari, jendeari galdetzeko ze eredua nahi duen, ze estatu eredua nahi duen, inoiz baino gehiago edo iruzurrean eta demokrazia ezean oinarritutako estatu eredu bat edo demokrazian oinarritutakoa, ez? Guk argi dugu inoiz baino gehiago eta orain arrazoi gehiagorekin Euskal Herrepublika baten alde egin nahi dugula, ba guztion arteko berdintasuna eta justizia defendatuko duen sistema baten alde. Bueno, guk uste dugu gauza bitxia gertatzen ari direla eta gobernuaren zati batek egin duena momentu honetan guzti hau zuritzea dela eta azken finean nahi duena dela gauzak bere hortan jarraitzea, itxurazko zerbait egin adierazi nahian gauzak aldatzen ari direla, baina benetan ez da ezer aldatzen, eta bere hortan jarraitzea, hau da zuriketa hori eta operazio honen helburua hauxe da, ez dakit lortuko duten, ikusten gero eta zailago dutela hori planteatzea, eta gero eta jende gehiago dagoela, ez Euskal Herrian oro har jendeak ez du nahi errege eta monarkia bat, baina estatu espainolean ere bai, ez hori da gertatzen ari dena, eta begibistan eta ageriago geratzen ari da egun hauetan zer dan benetako monarkia eta zer suposatzen duen. Beraz, jendeari eman behar zaio hitza eta gu horren alde gaude eta horren alde egingo dugu apostua ere, ez? Eta gaur goizean ere, hildo horretan, aurkeztu dugu konparezentzi baten eskaera bat, Carmen Calvo Agerdedilla kongresuan adierazteko gobernuak zer nolako eragina izan duen negoziazio guzti hauetan, ze komunikabideek esan dute negoziazioak egon direla, iruzur delitu larriak dira egiten ari denak eta nolabait estaltzen ari direnak ihesaldi honekin, beraz uste dugu adierazpenak egin behar dituela eta azalpenak eman behar dituela gobernu honek, ez.